Hostia, urten gaixa sukaldia, hostia, ba, ez du zamurra, eh? Zein duxu, ba? Etxak zamur, tio, etxe isa, tia. Tio, tia, utxinete, bale? Zarra marra bai, zarra marra ez, zarra marra men! Zein zuan, ba? Ba, zi maz, ba, ekik, hemen basuria atezate dok. Kritikoa xatoko nama azkaikia, eh? Vale. Venga, gau, dana emu misu, eh? Venga, chavales, a tope, eh? Venga! Venga, va, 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 Oneatik ez isuko brau berreun euro, eh? Oin bai! Ongit hori euna! Eta platua! Altu! Hemen alta kotina egitezu! Saltxitxak Alemaniar erara. Arrautza irabiatua, soriontasun zipriztinekin. Itxas ornodun zurrupakia, basoko fantasia eta frutu kitzikagarri mamitsuarekin. Madagaskarreko orein albinoaren garun okela tartarra. Oliba izarren konstelazio kolosala. Opa, barkatu, chef! Kurrikuluman gazti etorri da, atiendako zuitxoiten entrevistarako. Bale, bale. Ezkerri asko. Bale. Ez. Hemen bakarrik alta kozina. Kritiko jauna, zer ez usatu? Gure restaurantia. Kritikoa? Mira, kritikoa. Kritiko hor xeo.